Kaixo Dilan. Kaixo, beraz. Aurkeztuko zaitugu, aurkeztu zaitugu hizkuntzen friki bat bezala. Kariño guztiz esan da, maitasun guztiakin, eta zentzurik onenean, hizkuntzen frikia. Ze hizkuntza hitz egiten dituzu? Ordin, bazakina ingelesa amezkuntza bezala, gero esango niken ongi moldatzen naizela euskeraz, frantsesez eta gaztelaniaz, eta gero pikin bat, okerrago txineraz, katalanez eta lieraz, eta, hasi berrian haun georgieraz, baina, oraindik falta zaidan pitxet. Hori dena. Baina, gero, ez dakit. Badituzu etorkizunerako beste planak ere bai, beste hizkuntza batzuekin? Beste hizkuntza batzuekin, nik uste gehimet dakizkidan horiek hobetzea, eta gero, beti beste hizkuntza batzuk agertze dituen, eta erakartzen zaituzte, baina, Bale, nik daukat kuriositatea handia, ze nik zu ikusten zaitut sare sozialetan, Twitterren eta hola, eta batzutan pentsatu behar izaten dut ez zaudela Euskal Herrin, ez zela Euskal Herrin bizi, itxasoan beste alden zaudela, oso urrutirare joan gabe, baina ez zela Euskal Herrin bizi, ze nik, sare sozialetan ikusten dizudanakin pentsatu nezake Euskalduna zehala, Euskalduna bazea, azteko, baina, Euskal Herrin bizi zehala, Donostin bertan, adibidez. Nere galdera da. Bizitza paralelo alternatiboak dauzkazu, dakizkizun hizkuntza guztiekin, hau da, Dilan bat existitzen da, jendeak uste duena Txinan bizi dela, edo Frantzian, edo Euskalduna berezia gea. Berezia zate, zalantzai gabe. Guztietan ez dinatolako harremanik, baina badinat Txinako Twitterren baliokide bazegon eta hortan nagon, baina enaun hain aktibo. Twitterren ere ez, baina asko kuskusiatzen itinat edukiak eta gero, baina esango niken sare sozialetan eta euskaraz aitzen naizela gehien, behar bada inglesez baino gehitxeago. Jo, Ez que brutala da, hoi, Batzutan hori ez, pentsatzen duzu, baina pertsona honek badu bizitzarik Inglaterran edo Euskal Herri. Gero kontua du niretako Twitter dela Euskal Twitter. Ez dinat bazakina ingelesez gauza barra diela, baina azkenean Facebooken olako gauza baitina, beraz esatina, Twitterren badago nahiko jende euskaraz airienak benetan ongi pasatzeko eta gauza berriak ikasteko eta bertan zemuz zaudeten jakiteko, beraz, eta gero, hortikat hemen euskaraz iteko aukera gutxiago ditinan, beraz, saiatzen naun aukera hori aprobetxatzen, ez? Hizkuntzaz aparte beste zerbait ikasten aizea? Master bat egiten nahi naun hemen antropologia eta filosofiaren arteko zerbait, beraz, eta hoi lanbide bihurtu nahiko niken ez dakit, irakasle bezala, etorkizunean, baina gero hizkuntzak zaretasun bezala. Hobia dira hizkuntzak. Hobia, hoi da. Eta, Dilan, horren beste hizkuntza jakinda? Eske nik ez dut imaginatu nahi, zure burutikan, ez dut imaginatzen zure burutikan, ze pasatzen den, ze hizkuntzatan pentsatzen duzu? Pentsatu, nik pentsatzen jat, inglesez noski, baina gero euskaraz ere azkenean hobekien menberatzituan hizkuntzetan, eta gero egia duen prozesu nahiko luzea dela, eta oraindik hasieran baizik nagon, hau da, adibidez, Euskal Herrira lehendabiziz joan nintzanean, asko kostatu zitzaidanan, igual zuek kostatuko ez zaizuen bezala, gaztelania eta euskara bi horien artean salto egitea, ez? Batetik bestera, eta azkenean ikasinat, importantena dela, ez etxitzea, baizik eta pentsatzea, munduan zehar, ez dakizen milioi pertsonak ikasi duen hizkuntza batetik bestera salto egiten, beraz ni ere gai izango nahan, pitxeka eta etxitu gabe aitzen baldin banaiz. Orain bertxotan ere egiten duzu hizkuntza batetik bestera salto egiten. Bertxotan hola batean lagun berezi batzuekin bestela. Hori ere, zenekin praktikatzen dituzu bertxoak?
Orduan, bueno, lehen praktikatzen indunan Lekeitioko lagun batekin, eta azken aldian gehiago praktikatu dinat Boixen, Irahon, Estatu Batutan biziren Donostiar batekin. Joe! Biok aski bertsozali baino, bai, bertsozali gaitun ez gara, ez gaitu nahi bertsolari, oindik, baino... Vale. Eta Dylan... Zoragarria iruditzen zait. Bai, pasada bat. Eta aipatuzun moduan ez, hemen askotan gertatzen dela euskainol ez, edo gertatzen zaigula, hitzak naste ditugula, bueno, bi hizkuntzak naste ditugula eta horako mix bat egiten dugula, gertatu izan zaizu zuri hoi bi hizkuntzekin, ze horren beste hizkuntza ukita buruan ez? Bai, bueno, gero nik uste hor badaula jolasteko aukera paragabe ez, askotan pentsatzen baitu lagun batzuk gaztelania, frantsesez, inglesez eta euskeraz osongi ibiltzen dienak, eta hoietako batzuekin ibiltzen naun euskara oinarri bezala, eta dena euskarara beti itzultzen du, baina gero inglesetik, frantsesetik, gaztelanitik hartzen ditiago hitzak, eta bai, biziki gustatzen zaidan. Eta nik dakat galdera bat, pixkat, bueno, a ber, imaginatu dilan bihar esnatzen zehala, eta bapatian, dakizkizun hizkuntza guzti horiek ahaztu indituzula. Eta ez dakizu hitz egiten. Zein izango zen, ikasiko zenuke lehenengo hizkuntza? Eta zergatik? Galderona, egia esan eta ez, zuekin nagoelako euskara izango luken. Ze pelota, Eta raro, Dylan txino paraleloak erantzungo luke txinera. Baliteke, ez dinatu uste, askotan eta nik aspaldi eta luzaruan pentsatzen ninan hizkuntzaren hiztun kopuruaren arabera bere garrantzi maila igo edo behitito egiten zela. Baina niri ustez harreman afektiboak sortzeko ematen izun aukeragatik ditun garrantzitsuago edo ezain garrantzitsuak, eta pertsonaren arabera zuentzat eta niretzat euskara biziki garrantzitsua da, agian beste batentzat galiziera edo azkenean nik izan ditudan bizipen zoragarriengatik berriz ikastekotan pozik ikasiko niken. Eta, ikusten Euskal Herrira etortzeko asmori badaukazu ez bisitan, baizik eta bizi proiekturen bat garatzera, edo ikusten duzu, Euskal komunitatea orain distantziatik jarraitzea eta tarteka bisitatzea nahikoa dela. Ez, baito. Nik, ninan asmoa joan den udan Euskal Herrira joateko master bat egiteko edo, eta azkenean birusako hoi pixkat izorratu din. Baina, nire asmoa duen eta hain pentsatzain naun doktoretza bat egitea, agian ez Euskal Herrian hasita, baina gero lana eta hori guztia Euskal Herrian egitea. Beraz, eta gero bizitzea ere, hori beste esede bat izango duen. Badaukazu lekuren bat pentsatuta Euskal Herri osoan hemen biziko nintzateke? Oso nik pentsatzen igual hogei bat leku ditu alaztarria eta hori aukeratu behar. Baina lehen pentsatzen hain nindunan Oiartzun. Oiartzunen? Bai. Ni Oiartzunekoa naiz, bai. Bueno, Oiartzunen bizi naiz. Dira. Bueno, ez dakit inoiz egon gabe, baina pentsatzen nindunan geografikoki ondo ikusten dalako. Donostiatik gertu, iparraldetik gertu, osongin bestela, Siberoan edo Bilbon edo Iruñan. Siberoan edo Bilbon? Bai. Siberoan, Maulen edo Santurtzin. Bai, Euskal Herrin. Bueno, beti altzuin etorri eta bost hilabete hemen, hola jun aldatzen, nomada moduan. Oidu, eta oso gauza diferenteak ikusten ditun leku batetik bestera Siberoan eta edo Siberoko etxalde batetik bestera aldatzen ditun, beraz. Euskerak gauza asko ikusteko aukera ematen. Dylan, euskara ikasten aituzean bitarten, zeren falta sumatu duzu? Ze gustatuko zitzaizun edukitzea euskara ikasteko prozesu hortan bidea errazteko? Gauza txipino bat aipatzearren, beti pentsatzen inat, WhatsAppez edo mugikorrez aina izenean, euskaraz ez daula emojiak edo aurpegitxoak bilatzeko
posibilitatea, ez? Eta hoi, gauza txiki bat eta oso erraz aldatzeko eta konpontzeko, ez dakit zuek ere, zuek Ez zait okurritu inoiz hori. Nahi gertatu izan zait askotan agian Twitterren edola gif bat nahizula jarri, eta nahizula bilatu zeo, ze hoi bai, bino gila da emojitan etziala okurritu. Bai, bueno, askotan. Gifa aipatu dezunez, elkarrizketa amaitzen denean jarriko dugu zure gifa dila. Gif bat dauka, ez duzu ezagutuko. Ez dut ikusi ez. Baina hortikat, ez zakina bai, noski gaztelania ikasteko edo hortan murgiltzeko baino gauza gutxiago ditun, baina horrek ez nahi beste trabatu. Aski, gehiago egon liteke eta gehiago betoz, baino, Ados. Eta horri lotuta, elkarrizketako azkenengo galdera, elkarrizketa laburrak egiten nahi geha, bestelatza izkigulako denean kabitzen, baina denei egiten nahi gehan galdera da, zer ikusiko zenuke gustora Twitchen euskeraz? Eta zer Twitch ez dinet asko ezagutzen, beraz, zer motatako gauza egoten ditu normali? Kontua da, euskeraz ia ez dagoela ezer. Orduan galdera irekian da. Zuke hori, Twitch azkenean da zuzeneko plataforma bat, ez? Streamak egiteko plataforma bat. Orduan, imaginazioa irekita, zu arratsalde batean Twitchen sartu eta ze gustatuko litzaizuke ikustea euskeraz? Pentsatzen jat, ez dakit futbola erekiko gauzak egoten oteen, baina Egon ez dakit nik ere Bai, ez, azkenean Twitchek ematen zu opzioa edo zer gauza izateko. Aldo izan futbol partida bat, telebistan ikusten duzun edo zein gauza izan daiteke aiorak mobi hartzen dola eta esatula, gaur mendira noa. Edo gaur pizza sukaldatukoet. Edo gaur bainu bat emangoet, eta bainu bat emateten bitartean grabatu ingo naiz. Edo zer gauza izan daiteke. Ez da gertatuko hori. Oaingoz. Euskal Herritarrak euskaraz aitzea ikustea gustatuko litzaiaken, ze askotan adibidez, youtuber ezagun xamar batzuk erderaz aitze ditu, nahiz eta euskaraz ondo egin, eta horrek pena desente ematen zidan, beraz hori ikustea ederra izango duken. Edukia zer nahi izan da ere. Berdin dizu. Vale, hoiek dira, ez? Gure galdera, kaino besterik ez? Ez, hola ondo. Bai, labur, bino... Pixka gehiago entzuteko gogoekin, nik galdera bat banekan, bino ez, urrengo batean izangoa. Bataka, ez zutera? Hasinekin utziko baituzu? Venga, botakoet. Gehon moldatuko egu eta jarriko egu aurretikan. Bota. Nik dilan nahiko niztuko galdetu, ea zein den, igual ez ez da bat okurritzen, bino, hitzik kutxunena. Osa, berdin zait hizkuntza, obviamente. Etortzen, beti izaten zula, eske ze hitz polita hau, ez? O ahoskera gustatzen zaizulako edo zer gauza? Bai, askotan, ez dakinat gertatzen zaizuen, baina askotan euskarazko hitzen eraketa edo zein den, papatean ohartzen naun. Hola, sekoleri pentatu gabe eta Jose Polita. Igual jakinez horrela den ala ez, baina, behintzat logika gehiago ematen din. Eta bat aipatzearen ez duen oso guaia edo oso sexia, baina testingurua gustatzen zainan. Testingurua? Bai, beti erabilietako. Zeitz bluztea eta batean kontratu nindunan, klaro, testuaren inguruan dagoena. Ez dinat sekula kontestu hitzori erabilik. Beraz, ala. Ondo, ez diot inoiz inorri entzun testu ingurua hitzkotxun bezala, hor, pintilin pausa, eta ez dakitze. Testu ingurua. Oiek noski, baina, testu inguruek ere merezin errekonetzen. Bale, badilan, eskerrik asko, tartetxo hau hartzeagatik, eta eskerrik asko, eta ikusiko geha sarean. Hoi dun, mila esker nigaz kontatzeatik, eta, zuen bideoak eta hau ikusteako erikitan. Oso ondo. Bueno. Ilan. Aio.